Egunon, nire izena Iker Azkune da Zule Barlamedi ikastegiko irakasle naiz. Hurrengo bidalketan azalduko dizkizudan puntuak hauexek izango dira. 6A, 6B, 6C, 6D eta 6E. 6arekin hasita, hemen bertan bilaketa eraginkorrak lortzeko jarduera bat diseinatuko dugu, bale? Jarduera hau elektroteknia irakasgaian burutuko dugu. Eta ikusten duzuen bezala, hemen dago atalak hobento finkatuta, eta hemen agertzen diren lehenengo eta behin dira, lorpen adierazleak, bale? Atal honetan, ariketa honetan izango ditugun lorpen adierazleak. Aktibitatean, zer egin beharko dute ikaslea, informazio bat bilatu, sare edo orrialde ezberdinetan kontrastatu, eta honen ondoren, lortutako bilaketa dokumentu baten sartu, eta gure plataforma Teamsen dagoen tarea atalean, sartu emaitzak. Ondoren, 6B atalean, honetan, teknologia digitalean izan beharreko jokabide arauak landuko ditugu. Gure kasuan, nire etiketak landuko ditugu, bale? Nire etiketak kompetentzia landuko ditugu. Hemen ikusten duzuen bezala, lorpen adierazleak finkatu ditugu, eta hemen azaltzen da, aktibitatearen nora-norakoa, bale? Zelan joango den gure aktibitatea momentu oro. Bale? Hemen daukagu kronografia bat ere jarrita, eta hortxe jartzen du, zein izango den aktibitatea. Kasu honetan, nire etiketen inguruko infografia bat burutu beharko dute ikasleek. Bale? Eta, gero azkenean, aktibitatea burutu ondoren, egin beharko dutena da, folio birakari aktibitatearekin, euren artean beren landutako nire etiketa aldatuko dute, edo infografia aldatuko dute, eta, beraien arteko lan kolaboratibo bat sustatuko dugu. Ondoren, 6T atalean, kasu honetan, ikasleek eduki mota ezberdinak garatzeko, jarduera bat sortuko dugu. Gusten duzuen bezala, betiko bezala, elektroteknia gaian landuko dugu, erdi mailako ikasleekin, eta hemen lorpen adierazleak agertuko dira. Hemen jardueraren azalpena kronologikoki lantzen dugu, eta bertan egin beharko dutena da, mapa kontzeptual bat, bai? Orduan, mapa kontzeptual hori burutu ondoren, hau izango da, egin beharko duten aktibitatea. 6D atalean, hemen bertan, egin beharko dutena da, teknologia digitalen eralpen arduratsua sustatzen duen, jarduera bat prestatu. Orduan, hemen dago egin beharrekoak azalduta, badaude, lorpen adierazleak ere noski agertzen dira, eta, kasu honetan, 3-4 taldeetan bananduko dira, eta, egin beharko dutena da, infografia bat, 5 arrisku identifikatuz. Eta ondoren, amaitzeko, honen aurkezpen bat egin beharko dute, eta aurkezpenaren ondoren, eztabaida bat montatuko dugu klasean. Eta azkenengoan, 6E atalean, egin beharko dutena da, arazo digital sinpleak, ebazteko jarduera bat azaldu beharko dute. Arazo honetan egingo duguna da, PDF bat erraztuko digu ikaslei, eta ikasleak egin beharko dutena da, PDF hori editatu, online sarean, dauden plataforma ezberdinetako batean egin beharko dute. Eta, gero amaitzeko, betiko bezala, plataforman, tarea atalean dugun ataltxoan, dokumentua sartu. Eta hau da, egin prestatu dudan atal honetarako.